aldaketarako eskari sozialak dirau. Egunero, karriketan, sendo, gizartearen sektorez berdinen mobilizazioan. Eta EH Bilduk horrekin bat egin du aldaketa euria egitasmoan. Nafarroako egoeraren diagnositik abiatuta, alorrez alor eta eskualdez eskualde, Nafarro erreraldatzeko ehunka proposamen landu ditugu. Eragile sozial, ekonomiko eta sindikalekin partekatu eta eztabaidatu ditugu. Nafarroan pertsonak lehenetsi, inguru giroa errespetatu, kultura sustatu eta askatasunak ardatz dituen jendartea eraikitzeko lanetan gabiltza. Egun, inoiz baino gehiago, langileen eskubideak defendatu behar ditugu. Erreforma eta murrizketen aurrean alternatibarik ez dagoela diote. Baina badira alternatibak, behetik eta ezkerretik proposatzen ditugunak. Instituzioetan gaude gizarteak nahi izan duelako. Gizartearen eremu zabal batek botoa eman zigulako. Baina gizartearen eremu guztiei begira aritu behar gara. Gobernatzeko agindua jaso genuen eta modu baten edo bestean boterea gizarteari bueltatu behar diogu. Hori izan behar da gure lehentasuna, gure proiektuaren eta jardueraren ikurra. Herriarentzako gobernatu bai, baina herriarekin gobernatu. Gaur ospatzen dugun bigarren urteurrenak, bi urte hauetan eginiko lan serioa aldarrikatzen du. Beti ere gizartearekin hartutako konpromisoak markatzen dituen lan ildoetan oinarrituta. Aldaketaren helburuarekin lan egiteko konpromisoa hartu genuen, eta horixe da udalez udal, batzar nagusi, diputazio eta legebiltzarretan egiten ari garena. Politika errealak garatzen dituen benetako alternatiba baten oinarriak sendo daude hemen bertan hasitako ametsaren bigarren urteurrenean. Eta erakundetan egiten dugun lanari buruz ari gara, baina baita ere hitz larriz idazten den politika mailan garatutakoaz.